Euskadi Irratian, Faktoria. Hogeita 3 minutu goizeko 9:00 eta gaur Faktorian esan bezala gonbidatu Joseba Asiron Iruñeko alkatea dugu. Asiron jauna, egunon ongi etorri. Egunon, mila esker. Realitatea askotan oso gordina denean sormenak eta antzerkiak ekarri ohi dute argitasun pixka bat, oxigeno pixka bat. Arte eszenikoen alorrean estatu mailako sari ospetsuenak Maxariak aurten Iruñean banatuko dira. Nola hartu duzu, iragarpen hau? Bueno, poza haundiarekin, noski, suposatu dezakezu horren atzean, teknikoen lan haundia dagoela, eta bueno, pues bada beste modu bat Iruña mapan jartzeko, eta alde horretatik oso pozik gaude, esan duzun bezala, oso sari garrantzitsuak direlako, eta bueno, hori Iruñan eta Iruñeko Gaiarre antzokian izatea, pues guretzat poza haundia da. Modu bereziren batean girotuko da iria, sari banaketa horren atarian? Bueno, ikusiko dugu, zergatik ez dakit, hemen Iruñan gutxitan ikusten ditugu alfombra gorriak, eta, bueno, ez dakit glamur pixka bat kaleetatik eta zabaltzea, pues, polita izan daiteke, saiatuko gara bai. Azken orduotako albiste bati begira jarrita, azken orduotan jakin dugu Nafarroako gobernuak, Alfaro sailburuak aldizkari ofizialean argitaratu duela jada, gune tensionatuak arautuko dituen foru araua, eta orain alegazio fase irekiko da. Noizko espero duzuzuk zuen kasuan Iruñean gune tensionatu hiria izendatu ahal izatea eta horrek dakartzan neurriei bide egitea? Ahalik eta lastarren, hori da esan aldizudana, guk nahiko genuke ahalik eta lehenago izatea, realitatez benetan Iruñan horrekin arazo bat dago, ulertzen dut ez dela bakarrik Iruñan, Nafarroa osoan baizik, eta gainerako inguruko hirietan ere bai. Orain momentu honetan Iruñan gazteek duten batazbesteko adina etxea usteko, gurasoen etxea usteko 29 urtekoa da, hori gehiegi da, eta gainera jakin badakigu baita ere familiek etxea ordaintzeko dedikatzen dutela ia rentaren uneko 45 hain zuzen ere, eta orduan horrek adierazten duena da benetan arazo handi bat dugula esku artean. Jakin badakizue etxe bizitza plana diseinatu genuela eta aurkeztu genuela pasaden urteko otsailean, orain ia urte bete, eta horretan itxaropen handia dugu, baita ere pisu turistikoen moratoria zabaldu genuen, baina pentsatzen dut etxe bizitza arazoa soluzionatzeko desde luego neurri bakar bat ez dela nahiko, baizik eta neurri asko eta ikuspuntu guztietatik, eta hori horrela izan da, gobernuak hartutako erabakia oso pozik hartu dugu. Nola nahi ere, Nafarroko etxe bizitzaren legeak aurre ikusten du, besteak beste, kanon bat justifikaziorik gabe utxik dauden etxeentzako. Azkeno egunotan kontatu dugu nola, esate baterako Azpeitian, hau ere EH Bildu agintean dagoen udalerria da, kanon hori ezarri egingo dela. Iruñan horrelako zerbait kanon hori aplikatzeko asmorik bai? Momentuz ez dugu kontemplatzen, ez? Beti mugitzen gara zalantza tarte horretan ia zer egin behar den, nolabait penalizatu merkatura ateratzen ez diren etxe bizitzen jabeak, edo alderantziz, edo nolabait saritu, ez? Segurazki zerbait egin beharko genuke, eta ziur naiz denborarekin, horren norabidean edo norabide horretan joko duten neurriak hartu beharko ditugula. Penagarria da, benetan Iruñaren erdialdean, nire garaibateko auzoan adibidez Iturraman zenbat etxe bizitza huts dauden, eta, luxu, permititu ezin dugun luxua da izatea etxeri gabeko personak eta hori ez, personari gabeko etxeak. Beraz, guztion erantzukizuna da horri ertenbidea izatea edo ematea, eta
alde horretatik, beste udaletan eta EH Bilduk gobernatzen dituen udaletan zer egiten duten arreta handiarekin begiratuko dugu. Baina zergatik uste duzu Azpeitian eraginkorri izan daitekena agian Iruñean ez dela hain eraginkorri izango? Ez dakit hori eraginkorra inun izango den horregatik esate dizut arreta handiarekin begiratuko dugula eta noski emaitza onak emango balitu, pues segituan jarriko genukaguk martxan. Etxe bizitza arazo honekin, etxe bizitza ordaintzeko arazotan direnak asko dira, emantzipazioa atzeratzen dutenak ere bai, eta ziurrenik muturreragoko egoeran daude etxegabeak. Gaur jakin dugu, Paris 365 jantokiak gaurtik afariak emateari utzi egingo diola, euren voluntarioen segurtasuna momentu batzuetan arriskuan ikusten duelako, erantzun ezin duten eskari kopurua tartean dagoelako. Ez dakit harremanik izan duzuen eurekin, jakinarazi ote dizueten eurek erabakia udaletxera. Bai, badirudi afari presentzialak edo ez dituztela emango, hori da azken uneko notizia, egia esan da, guk Parisekoekin harreman estua izan dugu, behin baino gehiagotan, ezagutzen ditugu, elkarrekin egon gara behin baino gehiagotan, hau da azken uneko berria, eta ez dakigu ze baldintza edo ze intzu diren arrazoi konkretuak, haiek diozun bezala baliabide eta segurtasun falta argudiatu dute. Bueno, nik uste zerbait kezkagarria dela, nola ez, eta saiatuko gara alik eta lasterren bereekin biltzen, jakiteko lehen eskutik zeintzu diren arrazoi konkretuak horrela izateko. Argi dagoena da, une honetan gertatzen ari dena ez dela ohiko etxe gabetuen arazo bezala definitu behar. Baizik eta hau da beste gauza bat. Hemen gaudeia arazo migratorio baten aurrean, krisi migratorio baten aurrean, eta argi dago horren aurrean ohiko baliabideekin ez dugula soluzionatuko batere ohikoa ez den arazo bat. Udalaren aldetik, dakizuen bezala, askotan gainera esaten dugu, izugarrizko ahalegina egiten ari gara, niri datuak gustatzen zaizkit, beti esaten dut gauza bera, iaz honetara etxegabetuen arazoa bideratzen saiatzeko udal gobernuak, upeneren udal gobernuak dedikatu zituen 1,7 milioi, 1,7. Aurten 2024an guk dedikatu ditugu 3,2 milioi. Ez gutxigatik ez gara iritsi bikoiztera. Eta ez bakarrik diru kontua, baizik eta baita ere, kalean dauden langileak eta aterpeetan dauden edo eskaintzen diren postuak, dena, hori ez, multiplikatu dugu. Eta ez da nahikoa izan, argi dago, ez dela nahikoa izan. Orduan, oso garbi dugu baita ere, batetik oso garbi dugu Iruñak hiri solidarioa izaten jarraituko dugula, hori ez, tensionatzen udal baliabideak, baina kontzienteak gara baita ere, globala den arazo bat ez dugula lokaletik soluzionatuko. Hau da, munduan dagoen arazo bat edo Europan, nahi baduzu, ez da Europan bakarrik, munduan baizik, baina Europan dagoen arazo bat ez dugula Iruñetik soluzionatzeko, eta behar da, bai ala bai, gizarte bezala kontzientziatu, nik uste dut, benetan, pensatzen dut Iruña eredugarria izaten ari dela honetan dedikatzen dituen baliabidengatik eta dagoen elkartasun mailarengatik, baina baita ere beste hiriek, beste instituzioek egin behar dute Iruña egiten ari den ahalegin bera. Aitortu duzu eta oraintxe esan duzu baliabideak ugaritu arren ez direla nahikoa, batetik baliabideak ez dira maitezinak, baina bestetik premiak oso handia dira, erakundetatik soluzio integralak beharrezko direla, hori Paris 365 esaten du esate baterako, eta zuk oraintxe beste erakunde batzuri egin diezu referentzia. Ze erakunde duzu buruan? Nor litzateke auziontan esku hartu beharko lukeena edo beste jarrera bat beharko lukeena eta izaten ari ez dena? Segurazki arazo honi irtenbide bate emateko, naiz ni horretan oso aditua ulertuko duzun bezala, baina, errealitatea eta notiziak arreta handiarekin jarraitzen dituen pertsona naiz, eta nik pentsatzen dudana da, arazoak noizbait soluzionatzen badira, hemen, irtenbide estrukturalak eman beharko direla, eta ez bakarrik hemen baizik eta jatorrizko estatuetan ere bai. Inork ez duelako printzipioz bere etxetik
aldeginei inora joateko. Hori argi dago. Eta are gehiago sakonduko bagenu, segurazki hemen kolonialismo garaian errotutako hori arazoak daude. Bitartean, iruditzen zait, kontzientziatu behar dugula, gizarte bezala, etxerik gabe eta kale gorrian, gaur bezalako gau hotz batean hemen Iruñan, dagoen pertsona bakoitzak interpelatu egiten gaitu gizarte bezala. Eta noski, pentsatzen dut, irten bideak ematen hasteko behar dela ez bakarrik hiri baten ahalegina, zate izute, pensatzen dut benetan Iruña eredugarria izaten ari dela, eta ziur naiz Iruña egiten ari dena ahalegina beste hirietan ez dela egiten, eta orduan galdetzen bai dazu nori esaten dio hau, pues segurazki esaten diet hiri guztiei, elkarte autonomo guztiei, eta segurazki baita ere estatu guztiei. Guztion, erakunde eta maila guztietan gainera behar da ahalegin handiagoa. Zer esana ematen ari den hirigintza proiektu baten inguruan ere bai, Sarasate pasealekuaren berritzeko proiektua dagoeneko finkatua dago, okerrezpa gaude jendaurrean erakusgai uneotan, sortu du ikusminik? Bai, ze sortu behar du bai alabai, Sarasate pasealekua izan zelako eta sortu zelako hiriko esparru, ez dakitez, gune zentral baten moduan, Gaztelu plazaren mailan segurazki, gero hamarkadetan zehar hartutako erabaki okerrengatik papera hori galdu zuen, eta azken aldi honetan, benetan oso eremu tristea eta ez dakitez, hutsa zen. Orduan, aurkeztu diren proiektuen maila oso handia da, benetan aurkeztu zituzten taldeen maila da izugarria, alde horretatik haiek beraiek esaten ziguten, prozesua eta ideien lehiaketa diseinatu den modua erabaki horre izan da, eta hortan Iruñeko udaleko teknikarien papera oso garrantzitsua izan da, eta emaitza ere bai. Orain proiektuak ikusmina sortu du, orain dago pixka bat, jendearen ekarpenak, hiritarren ekarpenak jasotzeko momentuan, eta ziur gaude, hori obrak hasiko dira uztailaren 15ean, justo San Ferminak amaituta berehala, 15 hilabeteetan izango da errealitate, eta beraz 2026 dako bukaerarako izango dugu Sarasate pasealeku berri bat, eta hori Iruñarentzat oso berri importantea. Gaztelu plaza hiriko Iruñeko egongela dela askotan esaten da, Sarasate pasabide garrantzitsuetako bada, hau ere egoteko leku bihurtzea da helburua? Bai, izan zen, bere garaian topagunea izan zen, eta neurri batean, Sarasate pasealekuaren zati bat, foruen monumentoaren inguruan dagoen, eskailerak, eta izaten jarraitu du, batez ere gazteen topagunea izan da, orain arte. Baina gainerako zonaldea ez, zonalde triste, iluna, eta bizitzarik gabea. Hortan, esaten izun lehenago, 2011an ezi bat eratu zen, suposatzen zen garaia hartako kriterioekin isolatzeko trafikoa egiten zela, pasadira urte gutxi batzuk, eta orain badakigu trafikoa alde zaharretatik eta ez dela isolatu behar, baizik eta ahalden neurrian behintzat alden du. Eta orduan, egin behar duguna orain da, urrengo 75 urterako Sarasate pasealekua erizpide berriekin. Horretarako, nik uste dute tresnak badirela, eta orain urbanizazio berriarekin, dena kota berean, altura berean izatea, zati guztiak, permeabilizatu egingo dela alde zaharra eta bigarren zabalguneen artean zubia den Sarasate pasealekua. Erorien monumentuaren inguruan badira asteak, jakinarazi zela, zein den asmoa alderdi arteko akordio baten bidez. Espero zenuen elkarte memorialista batzuren partetik izaten ari den hain kontrako erreakzioa? Bai, kontrako erreakzioa espero genuen. Bagenerkirako mundu guztia etzela ados egongo hartutako erabakiarekin, eta oso ulergarria da, eta benetan ulertu egiten dut, hori jende asko ez dagoela ados. Azken finean, une honetan,
une honetan, erorien monumentua da hiriaren erdian irekita mantentzen den zauri bat. Eta zauri horrek jendea mindu egiten du. Eta beraz, sensibilitate handia dago honen inguruan. Hartutako erabakiak, mugatzen du, bideratzen du prozesua norantz joango den. Baina hemen, gure buruari egin behar diogun galdera da ze aukerak zeuden eta aukeren artean zein egin behar genuen. Eta benetan esate dizut bakarrik bi aukera zeudela. Edo, utzi dagoen bezala, bezala, edo bestela hartu dugun neurria. Zergatik, zerbait egin ahal izateko erorien monumentuaren inguruan, bi gauza behar genituelako. Bata da finanziazioa, eta bestea babes legala kentzea. Eta bi gauzetarako akordioa behar genuen, partiduen arteko akordioa. Partiduen arteko akordiorik gabe, alkateak ez du finanziaziorik, eta parlamentutik ez bada babesa kentzen, alkateak ezin du ez da ere ideien lehiaketa konbokatu. Eta beraz, egin izan duguna izan da, ahal genuena momentu honetan. Errepikatu egiten dizut, aukera bakarra zen, beste aukera zen nahi ez genuen, hau da, beste 4 urte gehiagotan zehar hor monumentu aukitu gabe izatea. Eta elkarte memorialista hauekin, kontra daudenekin, nola baiteko zubirik badago irekita, badago honen inguruan hizketan jarraitzeko, edo asumitu behar da euren borondatearen kontrakoa den zerbaiten aurka jarraituko dutela? Bueno, segurazki jarrerak mugitu egiten dira, eta nik espero dut oraindik luzea izango den prozesu honetan, elkarrizketaren bitartez eta bilerak eginez eta gauzak azaltzen, borondate gehiago gehituko direla. Hori da nik nahiko nukeena, badakit ez dela erraza izango, baina, prozesuaren bukaeran nik espero dudana danoski mundu guztia pozik honekin egotea. Horretarako, esaten izun, politikoek egin behar eta instituzioek egin behar dutena da markoa jarri, markoa prestatu, eta gero, etorriko dira ja teknikoak, eta etorriko dira arkitektuen taldeak imaginazioa sartzeko. Nik nahi dudana da, orain arte, fascismoaren, fascismoaren alde altxatutako monumento hori bilakatzea justu kontrakoa. Fascismoaren aurkakoa, eta gainera, fascismoa salatzeko gunea. Eta hori, orain munduan gertatzen ari denarekin, eta notiziak entzun besterik ez da egin behar ikusteko nola fascismoa berriro asomatzen ari den toki guztietan, Iruña beste kontrako norabidean doala erakustea, izango da, eta ziur naiz berriro ere, Iruñaz arro sentitzeko beste arrazoi bat. Aurkeztu berri dituzu, Euskararen normalizaziorako udal planaren oinarriak, plana bera urtea amaitu horretik agindu duzu, eta somatu dugu PSN planarekin edo ikusitakoarekin ezer oso esanez udala kontrakoa esan arren eurak ez zutela honen berririk. Bazeukaten nola dira honen inguruko hartu emanak PSN-erekin? Alkatetza hartu genuenetik eta inbeste postu ginen guztion artean, hasieratik hau gertatu zenetik, pasaden urteko azaroaren 28tik, bagenekien hainbat gauzatan arazoak izango genituela. PSN-erekin, kakotzen artean errazak dira erabaki batzuk. Adibidez, etxe bizitzari dagokiona, edo ez dakit, edo politika sozialak orokorrean. Hizkuntza politikan ez, badakigu horrekin diferentzia handiak ditugula. Eta, seguro, badakit, hainbeste hamarkadetan zehar pazientzia izan duten jendei pazientzia gehiago eskatzea ez dela erraza, ez da, eta guztiok sufritu izan dugun euskararekin Iruñean, adibidez azken hamarkadetan gertatu dena. Orduan hori horrela izan da, nik konbentzimendua dut akordioetara iritsiko garela. Kostatuko zaigu?
dudari gabe. Baina, bai, UNESCO-tik, baita Baskuenzeren legeak berak ere esaten du euskara bultzatu behar dugula. Hau da, ez dela bakarrik eskari eta eskariaren arteko, eskaera eta eskariaren arteko ez dakit, oreka batera iritsi behar dugula. Ez da hori legeak esaten duena, legeak esaten duena da euskara bultzatu, sustatu behar dugula. Hori da gure erantzukizuna, eta ni ziur naiz azkenean akordio hoietara iritsiko garela, eta legealdi honetan gaira aurrera pausu sendoak emango direla. Lan gehiago beharko dela beste gauzetan baino, bai, berriro ere pazientzia eduki behar dugula, zoritxarrez, baita ere, baina kasu honetan normalizazio planaren hasieran gaude, marko bat, oinarri batzuk finkatu ditugu gero eraikitzen hasteko benetako normalizazio plana, eta bueno, ni ziur naiz PSN azkenean baita ere gurekin ados egongo dela. Peperena eta uperena komplikatuago izango da, ez? Hortan ja euskarafobia bertan dagoelako, baina ni bestela bai eskor nago. Plan honekin euskara hiriaren bizitzan nabarmenago egotea, prestigiatzea bilatzen da, izango du eraginen bat honek aurreskoletako euskarazko plaza kopuruan edota udalaren lan eskaintza publikoetan? Bueno, espero dut baietz, ze euskara aurre eskolak badira udal baliabide bat, eta badakigu horrekin historikoki eta arestian ere arazo handiak egon direla. Guk nahi duguna da noski Iruñeko edozein auzo batetan dagoen edozein familiak aukeratu ahal izatea ze hizkuntzatan eskolarizatuko dituen bere umeak. Eta horretarako argi dago lan handia egin behar dela. Eta politikarien hizkuntza erabileran honek izango du islaren bat. Galdetzen dizut esate baterako abenduan hiriaren politika orokorreko eztabaidan zure hitzartzean nagusiki gaztelera ez izan zelako eta amaierako minutu bakan batzuk egin zenituen euskeraz. Ez dakit hori zerk eraginda den, gainerako zinegotzi gehienak euskal ez direlako, izango du islaren bat honek zuen hizkuntza erabileretan? Bueno, guk ahalegina egiten dugu horretan eta noski euskara sartzen dugu gure hitzarte guztietan, gure diskurtso, gure harrera, gure, bueno, pues ahalegin handia egiten dugu. Gero, errealitatea da, egia da, batzutan plenoaren osoko bilkuren martxak, ez dakitez, eramaten zaituela batzutan erantzunak edo momentu une batetik besterako erantzunak erderaz egitera. Hori ere egia da, eta ez dut inolako problemarik autokritika egiteko zentzu horretan. Baina benetan egiten dugula ahalegina, eta gu udal gobernuan gaudenetik euskara bada Iruñeko udalean asko entzuten den hizkuntza. Aipatu duzu alderdi sozialistarekin elkarrizketaren bidez egon daitezken desadostasunak gainditzeko ez dagoela arazorik edo ez duzula espero, UPN-erekin eta PP-rekin zailagoa izango dela, bai gai honetan eta bai beste batzuetan. UPN-erekin harremanak zertan daude? Kristina Ibarrola alkatetzen ordezkatu zenuenetik urtebetea pasea daia da eta une mingotsak izan dira, orain? Bai, orain poliki nik esango nuke gauzak normalizazio bidean daudela. Nik beti esaten dut, politikak batzutan goian kokatzen zaituela eta beste batzutan, oposizioan eta hori normaltasunez onartu behar da. Eta aldarrikatu dut gainera baino gehiagotan, honetaz galdetzen diatenean, beti nik ere alkatetza garai batetan galdu nuela. Eta inork ez du topatuko hortik, ez dakit adierazpen mingotxak edo ez, normaltasunez hartu beharreko zerbaita eta hori bai, gero lan egin behar duzu, gauzak aldatzeko beti ere kontutan hartuta hiriak eta hiritarrek kokatu gaituztela instituzioetan elkarrekin lan egiteko. Eta hori da egin behar duguna. Hasieran benetan harremanak asko ospindu ziren, bai gurekin, baita PSN-erekin ere, badakit UPN-eren ez dakit jarrerak eta oso bortitzak izan zirela, eta nik esango nuke poliki gauzak normalizatzen ari direla. Baina
oraindik egia da ere, naiz eta eskatu, adibidez, aurrekontuei buruz, eta hitz egiteko beti UPNek eta PPek esate dutela gurekin ez direla eseriko. UPNeti diote, Nafarroko gobernuan EH Bilduko sailburua lasterra izango dituela txibitek. Alakorik ikusiko dugu, eta PSN-eko zinegotzirik zure udal gobernuan? Bueno, nik esango nuke, hori, notizia ona izango zela, Iruña oso hiri anitza da, eta aniztasun hori udalean ikusten da orain 6 talde daude, eta talde bakar batek ez du inoiz lortu gehiengo absolutua, Iruñan. Eta nik uste dut horrek adierazten duela heldutasuna, badagara oso gizarte heldua. Eta galdetzen baidazu, noski nik esango nizuke, nahiagoko nuela, ez dakitez, gehiengo absolutua izatea, EH Bilduko zinegotziekin. Noizbait, 14 zinegotziekin, gehiengo absolutua izango bagenu, gauzak asko erraztuko ziren. Bestela, momentuz 8 ditudanez, atera behar dut, erabaki bat hartzen den bakoitzan nire bulegotik, eta ateetan, gainerako partiduen ateetan, egin behar dut, adostasunetara iristeko. Exigentea da, horrek asko eskatzen du, baina dudari gabe da momentu honetan dagoen errealitatea, eta ez dut uste aldatuko denik, beraz, noizbait hortara iritsi behar baldin bada, nigatik, oso ongi aurrera. Bai, Joseba Ziron, Iruñeko alkatea. Eskerrik asko gaur Euskadi irratira etortzegatik, hurrengora arte. Bai, zuei nahi duzuen arte. 9 jo berri dira.